Mendeetan zehar ozeanoak zeharkatu ditugu, etorkizun berri baten bila. Herri oso batek itsasoari begira lan egiten zuen garaiak ziren. Baleen, basoen eta ontziolen garaia. Ontzi haiek gure industria eraiki zuten, gure patua. Munduari begira bizi ginen, mugari gabe. 1575 urtean San Juan baleontzia lur berrirantz abiatu zen, etzen inoiz itzuliko. Mendeetan zehar, itsasoak berak gorde du, eta orain ozeano guztietan ondoratuta dauden ontzi guztien ikurra da. Orain, istorio honen bigarren zatia asterakoaz, jatorrizko baleontziaren berreraikuntza. Galdutako jakinduriari bizitza emanez, aintzinako lanbideak berpiztuz, historia berreskuratuz, etorkizuna eraikiz. Denok parte hartuko dugun amets baten eraikuntza. Aurrekaririk gabeko erronka. Jendaurreko prozesu bat, proiektu eraldatzaile bat berdinik gabeko kokalekuan, Europa kultura zamatuta zeharkatuko duen ontzi batentzat.